Bueno, guk ziztadaren kanpaina jarri dugu martxan, ea lortzen dugun ez, mediok, bat ipati dezizko medio, baina orokorren bestelako medio guzti gauden transizio hori duiteko, ez? Pasatzen ari gara eredu zar batetik, edizio eredu batetik, bueno, guk genukan dirua, guk genukan albizta eta zu dirua, maidazu euro bat, eta Tori Kronika bat Egiptoko Tahir plazatik, gure hango area joandako kazetariak indako. Hori zen, zia, eskema tradizionala. Bueno, eta gu eritxe inen eskemartara, eta horrek ematen zion guri 2007 urtean irazia baratu honetun langilean arten, beraz, irundapiko langilekin, talde sendo bat, talde hondi badia, eta bagenokan gure ekonomiaren horri hartutaz. Bueno, jetxera hondi bat izan da publizitatean, salmentak pixkat goren berain dute, baina gure benetako kaltea, guri benetako kaltea indiguna publizitatean jetxera izan da, eta diru lautzatzen jetxera. Irunde nada, dibortzi bat, teknikoak eta gerenten artean. Osea, teknologoak asmatu dituzte sekulako tresnak informazioa jasotzeko eta eskintzeko. Eta enpresetako kudeatzaileek ez gara atzetik joan. Orduan, albisteak eskintzeko euskarri teknikoek sekulako urrapen dituzten dute marrutetan, 8 urtetan. PDAak, iPhoneak, tabletak, zez. Eskuko telefonoak pantalla hondekin, horiek sekulako garapen izan dute, eta negozioa ez da horiekin garatu, ordu negozioa hemen gelditu da. Ez da muitu, negozioak ez du jakin, gerenteek, mundu osokok, ez dute jakin, hau muitzen ditzen bitartean, elkarrekin joaten, da esan izan izan, guazen betiko euskarrietatik, euskarri berrietara, eta guz zuekin joango gara, eta hartara negozio izaten zaituko du. Ez hori gertatu, munduko teknologoek indutena sekulako garapen teknologikoa, eta gu, zenbizkak mudeatzaileek edo, finantzierok eta gelditu dira zeudeleku. Eta hau hemen dago, eta hori dago hemen lehen decalage, esaten zen, haren inglesez esan behar da, haren gap esaten da, esaten dago galera bat hemen, defizit bat hemen, eta hori behar txegalitza nola joango tegen. Hori, transizio hori inbitarten, negozio eredu berri baterako transizio inbitarten, egon behar dugu sendo xamar. Bestela ez iristeko aukeraako hau. Eta gainera ez dakigun noiz iritsiko den negozio eredu berria. Ez dago lako inglesez, ez dago frantxezez, ez dago espainiolez, izkuntza honetan ez dago, erdin mailako izkuntzatan ez dago, katalanaz ez dago, eta gure izkuntza txikietan gaude eta gure ez dago horrein ez. Orduan, negozio eredu hori argitzen denerako egon gaitezen ondo. Piskat, idazleak bezal ez, oso garrantzitsua da inspirazioa, baina beti esatu idazleek harrapatu zaitzela inspirazioak idazten ari zaren bitartean, gure gozabera. Harrapatu gaitzela negozio eredu berriak sendotasun pixkarrekin.